Studio pre akupunktúra i študiovať esta erosignal rotácia. Esai dut zu kooperazio oso asociaren mendia, ba asociaren mendia nola pasan ba dokumentatzen zera eta garaio hori erakutsi dizu. Ordi ba bi eroan ez dakit no. Historia horrea zidazteak, bueno, batetik eskatzen du dokumentazio pixka bat, baina bueno, bestetik ez dakigu gehiegi eta horrez gain nik uste historia horrea zari garenean nolabait ere gizon emakumeon ba, hautzara zari gara, hau da, gure espeziearen sorreraz eta gure hasi, nola esan gure, esentziaz nolabait ere. Eta alde horretatik ba, ematen da baita ere historia horrean nola irudikatzen duzun, ba, zure ikuspuntu antropologiko bat ere adierazten duzun, nahi eta donen gabe. Usurren kasuan segurazkoan nahi eta imaginatzen dut. Eta alde horretatik, ordukoaz bezain beste hitz egiten duzu baita ere gaurko garaiaz. Eta zu nola ikusten duzu gizakia edo pertsona. Ezta? Eta zer gai hau esan, bueno, ipuina hori zantzita dagoela ispiluaren teknikarekin. Ezta? Eta ba, simetrik joko bat, bi hau, eta bi mundu paralelo edo urbil baina oso desberdinetan bizi direnak, baina nik baino hobeto esplikatuko du Usuel berak eta